Berazubi auzoko jaiak urriaren 11tik 14 ospatuko dira. Festa batzordeak 4 eguneko egitarau zabala prestatu du. Ostegunean arratsaldeko 6etan txupinazoarekin emango die hasiera festei. Ostegunean 6etan txupinazoa. 6:00 buru handiak auzoko kaletan ebiliko dira. 8:00 Tolosako musika bandaren kontzertua. 10:00 alur dantza taldearen eskutik Iruxak ikuskizuna. Gauen Jose Mendizabal. Ostiralen 9:00 Corpus Christi elizan auzoko hildakoak oroitzeko meza. 11:00 buru handiak auzoko kaletan berriz. 12:00 gizonezkoaren toka. Ordu bitarritan herri bazkaria. 5:00 Entzierro txikia paper eskolatiken zezen plazaraino. 5:00 zezen plazan aurrentzako zezentxoak eta poniak. 7:00 tortilla patata lehiaketa Tolosako Club de Futbolen plazan. 7:00 pintxopotea patata tortillarekin. 9:00 herri afaria. Norberak ekarria. 11:00 karaokea. Larun batean 10:00 xake txapelketa. Hemen azpimarratu behar da, jokalariek izan beharko dutela 12 urtetik bera. 12:00 aurrentzako sukaldaritza. Ikastaroa, Botarri erretegiko Txemari Esteban sukaldarien eskutik. Ordu bitaretan, sukaldari eta jarren parte hartzaileentzako bazkaria. 4:00 mozorro lehiaketa. 4:00 mozorroen fotokala. 4:00 umentzako jolasak. 5:00 txokolata da. 7:00 Oasi Musikal Esop orkestaren lehenengo saioa. 9:00 Danborradako afaria. 10:00 Danborrada auzoko kaletan. 12:00 su artifizialak Berazubiko zubitikan. 12:00 Oasi Musikal Esop orkesta goizeko 4:00 arte. Igandean 9:00 Tolosako txistulariekin Diana auzoko kaletan zehar. 11:00 Europako txapel jaurtiketa, abingo da Berazubiko estadion. 12:00 emakumeentzako toka. Ordu bitarritan paella erraldoia. 5:00 Txutxini Bainez, betxarro duzekin, ordenator ekipo osoa. 7:00 areto dantzak ritmo de luna taldearekin. 9:00 pintxopotea txistorrakin. 10:00 arratoia erretzea.